Eta 23 urte zazpiko mailako gizonak aterako dira. Gogoan izan, Aitor Hernandez dela aurten garaipen gehien lortu duen txirrindularia. Hortxe dago, errepideren erdi-erdian. Ermuko txirrindularia. 45 bat lagun, irteragunean prest. Legazpin, Abadiñon, Urdiainen, irabazi du Euskal Egutariari dagokionez Aitor Hernandezek. Bilarkaion eta Medina de Pomarren ere bai. Eta Euskal Herriko txapelketari dagokionez 6 titulu ditu, garai batean, eta hori jendeak ahaztu izango du, baina Aitor Hernandez, Turrean, Giroan, eta Espainiako bueltan birritan parte hartutako txirrindularia da. Maila honean ibili zen errepidean Aitor Hernandez. Jon Izagirre ere hor da, tropel horretan. Euskal Herriko txapelketaren titulua defendatuko du Jon Izagirrek. Turrean, Giroan eta Espainiako bueltan garaipena lortu duen gutxietako bada. Txirrindularitzaren historia luzean 100 lagun inguru dira hori erdietsi dutenak. Eta besteak beste badakizu Euskal Herriko itzulia, bertako 2 etapa garaipen, Erromandian, Suitzan, hainbat garaipen lortutako gizona Jon Izagirre. Gaur du denboraldiko lehendabiziko lasterketa. Hor ikusten dugu Jonathan Lastra ere, Kaja Ruralekin azkeneko lasterketa du bilbotarrak. Garai batean ziklokrosean ibilitakoa. 2009an kadeetan Espainiako txapeldun izan zen Jonathan Lastra. Pello Goikotxea, Unai Iribar, Iñaki Murua, Gorka Sorarrain eta bar luze bat. Espezialistak ere bai nola ez. Asier Arregi izan zen Iruñean garaile. Eta hura ere podiumaren leian ibiltzeko gogoz gerturatu da Tolosara. Pablo Arzuagaren bigarren memorial honetara. Gero eta tensio gehiago konzentratuta, hankak prest, epaileek aginduan noiz emango, eta abiatu da proba nagusia. Hemen dira elite eta 23 urte zazpiko txirrindulariak sprint bete-betean, abiadura bortitza. Hortxe, lehendabiziko postuan, Diego Ruiz de Arkaute, lehendabiziko pedalkadetan, metro batzuk hartuta, errepidean ezkerretara hartu dute. Bihurgune ezkerretara oraindik ere, errepidean dira txirrindulariak. Berriro ezkerretara beste bihurgune bat, lehendabiziko metro hauek oso azkarrak dira. Oso gainera azkarrak. Eta gero moteldu eta zailduko zaie, ibilbidea, behin barrutira, belazteira sartzen direnean. Hori bai, azken egun hauetan izan den Egoaize bortitzak belazeare lehortu egin du, eta aurreko lasterketetan ez aparteko lokatzik sortu, eta horren beste zibilera zertxo bait gozoagoa izango dute txirrindulariek. Diego Ruiz de Arkaute, lehendabiziko postuan oraindik ere. Aurten Ametzagan 3. postuan sailkatu zen Kaja Rural taldeko txirrindulari hau. Eta Kaja Rural taldeko gizonak bizi abiatu dira. Jonathan Lastra 2. postuan eta Jonathan Lastra berari da gainera orain burua hartzen. 3. postuan Pello Goikotxea, Euskaltel Euskadi taldeko txirrindularia. Pello Goikotxea 30 urteko ermuarra. Urdiainen 3. postuan izan zen. Eta abiatze honetan ikusi dugu Aitor Hernandez, txirrindulari veteranoa, behar bada zertxo bait motelago, 4. postu inguru mari horretan doa. Aitor Hernandezek 40 urte ditu, eta urtarrilean, beteko ditu urtarrilaren 24an 41. Irudi zoragarriak ari gara ikusten. Metro batzuk hartuta orain, Iurrea mendiko egoitzara gerturatzen ari dira. Lokaz pixka bat badago, baina ez dirudi asko itxasten denik, barruti azkarra. 3000 metro pasatxo dituen hau, gogoan izan, itzulirik azkarrena junior mailako txirrindulariek egin dutela, 8 minutu eta 5 segundutan egin dute itzulia, lehendabiziko itzulia injustu ere, Gorka Korres eta gero titulua lortu duen Odei Muñozek, ikusiko dugu profesionalek zenbatean osatzen duten. Aitor Hernandez pixkanaka Iurrea mendiko gain horretan, lasterketa burura gerturatzen ari da, sufritzen hori bai, 4. postuan. Aurretik ditu Diego Ruiz de Arkaute, Jonathan Lastra eta Pello Goikotxea. Errepideko beste profesionalen berririk ez da oraindik lehendabiziko postuetan, Iurrea mendiko
atarian dauden batza ingurumari horretan, Jonathan Lastra, goiti bera abiatuta, abiadura bizian, Diego Ruiz de Arcate bigarren, Pello Goikotxe hirugarren, laugarren postuan da, Aitor Hernandez, garaipenerako favorito nagusietako bat, zazpigarren titulua izango luke, Aitor Hernandezek gaur hemen Tolosan garaipena lortuko balu. Giro bikainarekin, barruti azkarra eta zoragarria Jonathan Lastra haze maila ematen ari den. Lehen urtean, Ibaguanen jokatu zen Euskal Herriko txapelketa eta orduan ere, ustekabekoa emateko zorian izan zen Jonathan Lastra. Oso estu hartu zituen Izagirretarrak, Gorka eta Jon Izagirre. Azkenean Jon Izagirre erdietsi zuen garaipena, eta aurrez Gorka Izagirre lortutako tituluari jarraipena eman zion Izagirretarren familiak, baina Jonathan Lastrak sekulako lanak eman zizkien Ormaiztegiko bi txirrindulariei. Bihartik aurrera gainera gogoan izan, Jon Izagirre eta Jonathan Lastra taldekide izango direla Kofidi taldean. Jon Izagirre kontratua berritu egin zuen, eta Kajarrual taldea utzi eta Uolturrean izango da. Bihartik aurrera Jonathan Lastra bilbotarra. Errepidean ere ez dira asko izaten, garaipenen bat lortutako txirrendulariak, Arrabidako klasiko irabazi zuen errepidean Jonathan Lastra bilbotarrak. Maila ona ematen duen eta maila erregularra ematen duen txirrendularia da, oraintxe bertan Euskal Herriko txapelketan, lehendabiziko postuan doan bilbotarra. Eutsi egiten dio, Pello Goikotxe ere sufritzen ari da, bere gurpiletik ez du askorik alderatu nahi, 30 urteko ermuarrak, Pello Goikotxe urdianen 3. postuan sailkatu zen, bikain biak ere, errepidean maila ona duten txirrendulariak eta gaztetan ziklokosa egindakoak ari dira nabarmentzen lehendabiziko itzuli honetan. 3. postuan da oraintxe bertan, Aitor Hernandez. Leku bihurgunetsuan murgilduta orain, eskubira ezpata ezkerrera. Atzetik aurrerako bide egiten Jon Izagirre ere hortxe ikusi dugu. Txirrendulari dieselagoa, lehendabiziko lasterketa du, hori guztia antzeman behar du. Jon Izagirrek, gogoan izan, junior mailan, Jon Izagirre munduko txapelketa korritutakoa dela, Zedanen, Herberetan, jokatu zen 2006 urtean, han izan zen munduko txapelketan, gero errepidean, hainbat eta hainbat lorpen azpimarragarri erdietxitako Jon Izagirre, besteak beste Turrean, Giroan eta Espainiako bueltan, etapa garaipena. Batzetik aurrera egiten ari da, Jon Izagirre, Kofidi taldeko txirrendularia. Aurreko urtetan bi anaiak, Gorka eta Jon, Jose Ramon Izagirre handiaren semeak ikusi izan ditugu leian, Gorka Izagirrek aurten ez du ziklokrosean parte hartuko. Berak nahi zuen, baina norberaren nahiak ez du beti. Taldeak dituen egitasmoekin bat egiten eta arrazoi bat edo beste atarteko Gorka Izagirre aurten neguko prestaketan errepidean dabil murgilduta eta gaur ere uste dut Alex Aramuru eta beste batzuekin iraupen luzeko lana errestentzia lantzeko entramentu egin duela, baina bere asmoa zen hemen Tolosako barruti honetara gerturatzea, ziklokros giroa gozatu eta anaia animatzeko, seguraski, eta hemen inguruan baldin bada, inbidia egingo zitzaion, bera ere lokatzalea baita, ura ere munduko txapelketetan, besteak beste Ponxaton hartu zuen parte junior mailako txirrendulari zela, Gorka Izagirrek. Aurreneko itzulia osatzear dira, jendetza ikusten da barrutian, eta haze poza sentituko duten txirrendulariek, eta haze poza antolakuntzak berak ere, egindako lanak fruitu hau eman duela ikusita. Eta jendea non pilatu den aztertu ezkero, antolakuntzari aholkutxo bat, urren urtean tabernagune bakarra ez, 4 edo 5 antolatzen baldin badituzte, eta gaur bakar horretan dagoen jendea pilatzen baldin bada, behar bada Belgika aldean eta jokatzen den jendetza ikus genezake Tolosako ziklokros honetan ore. Hemen dira txirrendularia Jonathan Lastra, haze ziztua daraman, 8 itzuli,
Beste 8 itzuli, bigarren postuan Pello Goikotxea. Beste 7 barkatu, guztira 8 osatu beharko dituzte. Aitor Hernandez laugarren postuan ikusi dugu. Inigo Gomez, gazte mailatan oso ondo ibilitako txirrendularia. Hor da lehendabiziko postuetan. Hor Jon Izagirre ere. Berare ziztu betean. Errepidea harrapatzen duenean, errepidean dituen bertuteak erakutsi nahirik. Gero bihurgunetan behar bada teknika ordaindu egingo du. Eta hori ere ziklokosean garrantzitsua da. Eskuin eta ezker, bizikleta azkar giratu behar den garaian behar bada dazo gehiago, baina amorrazioz pedalkatzen ikusten dugu. Jon Izagirre berriro errepidera atera denean, bere bizikletari abiedura emanairik. Banakako lerroan denak ere bizi, ahalegin betean, txirrendulariak zoragarria da. Zoragarria 60 lagunez osautako tropela modu honetan ikustea, eta jendeak ere lasterketari horrelako erantzuen eman izana. Jonathan Lastra bizi-bizi, Pello Goikotxearekiko zulua hunditu nahirik, berriro barrutian sartuta, errepide utzita. Garapen luzea sartu eta pedalkolpe sendoarekin, zati azkarra, indarra behar den lekua, eta hor, abiedura bizian doa bilbotarra. Master mailako txirrendulariek, orotara 5 itzuli osatu beharko dituzte, beste 4 horren bestez. Lehen da biziko eman dute, beste 4 itzuli Master 30 mailako txirrendularientzat. Jonathan Lastra zulua hunditzen ari da. Pello Goikotxearen gurpilean sartu da Inigo Gomez, eta Aitor Hernandez ere gainean dute. Gaurko honetan titulua nahi du Jonathan Lastrak. Ia Zibaguenen Araban jokatu zen Euskal Herriko txapelketan lana beltz egin behar izan zuten Gorkak eta Jon Izagirrek Jonathan Lastra menderatzeko, eta urten ere ia bat ere prestaketarik egin ezarren hazen maila ematen ari den oraintxe bertan lehendabiziko itzuli eta bigarrenaren hasiera honetan txirrendulari bilbotarra. Jon Izagirre ere asko aurreratu da. Jon Izagirre aurki Aitor Hernandezen taldetxoa harrapatzeko moduan izan daiteke. Hor atzeratuta ikusten ditugu, atzerasiago behintzat. Una Iribar ere pixkanak aurrera egiten ikusi dugu. Eta gogoan izan, Iñaki Murua, 22 urteko altzotarra, eta Gorka Sorarrain, 26 urteko tolosarra. Aurten, bizikleta hartu duen lehendabiziko aldia izanagatik, afizionatuetan Gernikan eta Berrietuan irabazi. Alsasun 3. Friuliko giroan Italian bigarrengo etapan 4. postuan sailkatu zela. Iturmendin 5. Euskadiko txapelketan 7, Lazkaon eta Ataunen 8. eta Beasainen 9. sailkatu zen Gorka Sorarrain. Eta bate daki hurrengo urtean behar bada profesionaletan ez zote den adituko erro batzuk behintzat alkizakoa ditun 26 urteko txirrendulariak. Jonathan Lastrak jarraitzen du lehendabiziko postuan. Gorputze eta arima pedalkatzen ari da bilbotarra. Gerria sartu behar denean ere, indarra egiteko gerria sartzen du. Gorputzari kolpeak ematen dizkio, orain behera doa. Zela utzi eta zutik jarrita, teknika honez bihurgune luzeak hartuz. Jurriamendiko Tolosaldeko esan dezagun, bizkarrean behera eta berriro gora. Desnibel metatua, itzuli bakoitzean 100 metrokoa da. Oso zirkuitu polita. Azkarra, errepideko txirrendulariak ere hainbestean moldatzeko modukoa, eta espezialistek euren bertuteak erakusteko aproposa. Begiratuarekin ikusi du non diren bere aurkariak, eta ikusi du zuloa haunditzen ari dela. Zuloa haunditzen ari da, berriro errepidean atera, eta Jurriamendin gora, erritmoa bat ere jetxi gabe. Txundigarria Jonathan Lastra ematen ari den maila. Espezialistak oraindik ez zaizkio gerturatu ere egin. Eta are gehiago, aldentzen ari da. Bere nagustasuna areagotzen. Astapena baino ez da, baina gaur ez dago, Jonathan Lastra lehendabiziko 2 itzuli hauetan geldituko duen inor.
Aurkariak hori bai, Amore eman gabe, bigarren postuan hor da Jon Gomez. Haren gurpilean Aitor Hernandez, bigarren eta hirugarren. Pello Goikotxea pixka bat atzeratu eginda, baina hortxe jarraitzen du laugarren postuan. Diego Ruiz Arkaute, bosgarren eta seigarren postuan da Jon Izagirre. Ormaiztegiarra atzetik aurrerako lasterketa egiten, abiatzeko garaian ez du beste batzuk bezain postu honik izan, lasterketarik korritu ezean uziko punturik pilatzen lanik ez da izaten, eta berez oso azkarra ere, erritmo aldaketa bortitza duen txirrendularia ez da, eta atzeratuta abiatuagatik, bere erresistentzia, bere eskarmentua, bere jakituria jarri ditu orain lanean, eta pixkanaka aurreratzen ari da Kofidi taldeko gipuzkoarra. Jurremendik gain-gainean dira. Aurreneko 3 postuetan ez da aldaketarik. Orain hori bai aldaketa, laugarren posturaino aurreratu dela Jon Izagirre. 10etik atzera, lehendabiziko itzulian, laugarren posturaino aurreratu da. Bigarrengoa amaitzea ardelarik. Jurremendetik beruntzako bidean Jonathan Lastra. Animatu txirrendulariak, animatu zaleak hor eskuin ezker. Barrutien markauta dagoen inguru horretan zoragarria da, ze jende emana dagoen, eta animatu txirrendulariak eskertuko dute eta euren ahalegina. Aldapan bera orain, kontuz, zorua oso irristakorra ez, nahiko gogorra dago eta neurria egoki hartzen diote, baina lehen ikusi ditugu. Gazte mailako txirrendulari bat baino gehiago zilipurdika ibili direla, euren bizikletaren orekari eutsi ezin da. Profesionalak, elite eta 23 urte zazpikoak lehen maila horietatik pasata jakituria gehiago izaten dute, gurpile behar duten presioa ere ondo kalkulatua, oso gutxi izaten da, bide batez esan da, eta horren bestez akats tekniko gutxiago egiten dute, eta hori antzematen da. Antzematen da eskermentua. Bigarren itzuli amaitzear, Jonathan Lastra, hemen da Jonathan Lastra, bigarren itzuli amaitzear, eta ziztu batean, mi ateratzen du, nekatua doala eginaz, baina nekeak gozagarriak dira lehendabiziko postu denean. Hor Jon Gomez, bigarren postuan, gero eta gertuago, Aitor Hernandez eta ikeragarri gerturatu da Jon Izagirre. Orain 5. postuan da Pello Goikotxea, Diego Ruiz Arkaute 6. Hoiese dira lehendabiziko postuetan finkatutakoak, eta lasterketa bikaina, azken batean esperotakoa egiten ari da Jon Izagirre, Kofidi taldeko txirrendularia. Jonathan Lastra hemen eginduen keinuagati behintzat bete xamartzikoa ematen zuen. Unai Iribar, Euskaltel Euskadi taldeko txirrendularia pasatu da horrentxe helmugatik. Errepidean azkar, barrutira sartutakoan komeriak eixiago antzematen zaio hoiei bihurguneak hartzerakoan, baina maila zoragarri ematen 22 urteko Ibarrako semea. Buruari eusten oraindik Jonathan Lastra, atzetik mehatxua datorkio, oraindik ez du bere garondoan somatzen Jon Gomezen auspo berorik, baina zertxo bai gerturatu egin zaio, eta une batzuetan atzera begiratzen du gainera erreferentzia bila txirrendulari bilbotarrak. Jurremendiko muinoaren ezkerraldeko magalari eutxi eta pixkanaka gora eta bera. Zeharka, igoera bortitzegi egin gabe, antolakuntzak bikaina asko prestautako 3.100 metroko barruti zoragarri honetan. Jon Gomezek gainera gurpiletik atera egin du Aitor Hernandez, aurreko itzulian biak elkarrekin gain-gainean izan dira, baina Aitor Hernandezek nonbait bete alditxoa, eta orain Jon Gomezek gurpiletik atera egin du. Gerturatzen ari zaio Jon Gomez, Jonathan Lastrari.
Hirugarren postuan Aitor Hernandez, laugarren da orain, Jon Izagirre gero eta gertuago. Aurrez gogoan izan, ze txapelketa jokatu diren, goizian aurrenekoa, Master 40an, Oskar González Txipi Legazpiarrak irabazi du. Xaber Mendiara zean da honena 50 urtetik gorakoetan. Iker Kolmenero kadetetan eta Naia Garzia kadete mailako emakumezkoetan. Olatz Odriozolak iragarpenak beteta irabazi du emakumezkoen elite mailakoa. Juniorretan Naia Arana izan da honena eta junior gizonezkoetan Odei Muñoz. Hoiek dira, erabakita dauden txapelak. Oraindik ordea, hemen elite eta 23 urte zazpikoena eta 30 urteko masterrena da. 3. posturaino aurreratu da Jon Izagirre. Oraintxe aurreratu du Aitor Hernandez Ermuarra. Beraz bere esfortzuari neurria egoki hartuta, atzetik aurrera bikain Jon Izagirre. Eta diferentziak ez dira haundiak. Oraindik dana dago hemen erabakitzeke. Oraindik lan haundia dago. 8 itzuli osatu beharko dituzte, hau 3. baino ez dute. Beraz atera kontuak oraindik nolako gora berak izan ditzazkeen lasterketak. Esfortzuari neurria egoki hartzen ez bazaio, bete-beteko lan honetan edo zeinunetan egin baitaiteke potx. Eta atzekoak gerturatu, indartu aurrekoa ibilera neketsuerekin doala ohartutakoan. Jonathan Lastra oraindik lehendabiziko postuan, 2. postuan Jon Gomez gainean eta 3. Jon Izagirre, 4. da orain Aitor Hernandez. Ahalegin betean, zoragarria da teknikoki nola gerriarekin ere indarra egiten duen Jonathan Lastrak. Esfortzu betean ari da bilbotarra. Buruari eutsi egin nahi dio, ez du amore eman nahi. Begiratzen duen une oro, gero eta gertuago dauka Jon Gomez. Eta Jon Gomez ere maila bikaina ematen, aurtengo denboraldi honetan Euskal Herriko egutegiari begiratu ezkero, Abadiñon lortutako 2. postua du, aurten lortu duen posturik onena. Beraz, neurri batean gaur, segura eski denboraldiko lasterketarik onena burutzen ari da Jon Gomez. Lehen junior eta kadetetan oso maila honean ibilitako txirrendularia da Jon Gomez. Gero eta gertuago Jon Izagirre eta Jon Izagirreren itzaletik atera nahi ezik dabil Aitor Hernandez. Aurten ere Euskal Herriko txapelketan seguraski berak nahiko lukeena baino kontrario estuagoak harrapatu ditu 40 urteko Ermuarrak. Azken urte hauetan errepideko denboraldia prestatzeko ziklokosa baliatu dute Izagirretarrek. 2019an Gorka Izagirre izan zen Euskal Herriko txapeldun. Iaz berriz Jon Izagirre bere anaia gazteagoak erdietsi zuen hori. Eta Aitor Hernandezek 6 titulu dituen arren, azken urte hauetan eskutsik aldegin behar izan du Euskal Herriko txapelketatik. Eta aurten ere ataka estuan hartu dute errepideko espezialistek eta Jon Gomez bera bezala negu osoan ziklokosean ibiltzen den bizkaitarrak. Jon Gomez ikeragarri gerturatu zaio Jonathan Lastrari. Elde txikixago, handixago bat dauka Jon Izagirrerekiko, baina gainean dira denak, eta dena dago erabakitzeke oraindik Euskal Herriko txapelketa honetan Pablo Arzuagaren 2. oroimenezkoan. Goiteperako bidea hartu dute, Jurreamendiko egoitzatik beherako bideari helduta, jende asko dago hor pilatuta, egin txalo jendea, egin txalo zaleok, txirrindulariek eskertuko dute eta egin oiu eta jo eskuzartak, 3. postuan Jon Izagirre, 4. Aitor Hernandez. Une batetik bestera 3. itzuliare osatuko dute, 4. abiatuko dute, eta beste 5 faltako zaizkie. Guztira esan bezala 8. Hori da, epaileek lehendabiziko itzulian hartutako denbora hartu eta gero ebatzi dutena. Harrapatu du, oraintxe harrapatu du eta eskuin oinarekin arazoren badu gainera Jonathan Lastrak,
eskuinonari begiratzen dio, jetxe egin behar izan du, matxura izan du, goitiperako bidea matxura izan du Jonathan Lastrak, ajarru altaldeko txirrendulariak, eta orain buruan Jon Gomez, bera bakarri gainera, lastima, bigarren postuan Jon Izagirre, Jonathan Lastra hor, matxuraren bat izan du, oinarekin arazoak izan ditu, pedalari begira bi edo hiru alditan ikusi dugu eta azkenean bizikletatik jaitsi egin behar izan du. Hementxe, helmugako zuzengunean, une batetik bestera Jon Gomez, lehen da biziko postuan, eta indartxu orain atzetik aurrerako lasterketa eginez berare, hor da, Karabana Serandioko txirrindulari eta hemen Jon Izagirre orain honetan ere lasterketa buruarekin bat egiteko zorian izan daiteke. Aldea txikitzen ari da, Kofidi taldeko txirrindulariaren begiratua oso konzentratua. Ez da bilau, hemen txantxa kontuetan naiz eta denboraldiko lehen da biziko lasterketa izan, iaz bezalaxe titulua nahi du Jon Izagirrek, eta edozeini lanak emateko prest dagoela erakutsi nahirik etorri da Tolosako Euskal Herriko txapelketa honetara. Zoragarria, erakusten ari den profesionaltasuna, eredugarria bere jokabidea. Helmugatik, Diego Ruiz Darkauteren atzetik, Pello Goikotxea pasada orantxe, Euskaltel Euskadi taldeko gizonak ere, lehen da biziko postuetan eusten dio bere buruari. Jonathan Lastraren atzetik, bigarren izan da, lehen da biziko itzulian, zertxo eta atzera egin du baina utziz eta Unai Iribarrere helmugatik orantxe bertan, berarekin batera, Julen Zubero, Luis Zubero handiaren semea, Julen Zubero ere ez da kamutxa, ja nahi izan ezkero, veteranuen mailan parte hartzeko aukera izango luke, baina txirrendulari profesionalekin ateratzea erabaki du Julen Zuberok, mendi bizikletan eta Marokon eta horrelako herrialdetan gaur egun puri-purian dauden zeharkaldietan parte hartu eta espezialista handia da gainera Julen Zubero, eta garai batean izan zena erakutsi nahi gordabil, Luis Zubero, Kastaldeko txirrendulari handi izandakoaren semea, Julen Zubero bizkaitarra. Unai Iribarren gurpilean. Buruan bien bitartean Jon Gomezek jarraitzen du. Jon Izagirre gero eta gertuago duelarik hori bai. Eta lehen, Jon Gomezek Jonathan Lastrari egin diona, gerta dakioke orain berari. Eta berak ere badaki hori. Lehen berak Jonathan Lastra izan du erreferentzia, orain bera da, Jon Izagirrek begitan hartu duen gizona, eta erreferentzi hori hor duelarik, Kofidi taldeko txirrendulariak burua lortu nahi du. Ez lasterketa erdian baizik eta lasterketa amaieran. Eta horretan, errepidean eta urtek ematen duten erresistentzia, eta bere burua ezagutzearen jakituria lagun izango ditu Kofidi taldeko txirrendulariak. Eguraldia zoragarria eta eguraldi hori are ederragoa egiten ari dira txirrendulariak euren izerdiarekin. Haze ziklokos goiza ari garen bizitzen bederatziak ezkero Horiako txirrindulari elkarteak antolatuta hemen Euskal Herriko txapelketa honetan. Iñaki Murua, 22 urteko altzoarra, ziklokosean lehen da bizikoz. Hor dabil barrutian sartuta, errepideko denboraldia prestatuz. Eta alduela, iazko postu honak gainditzeko intentzioarekin, iaz ez aurtengo denboraldian errepidean, Gipuzkoako erlojuaren kontrako txapelketan, 5. izan zen Iñaki Murua, 6. Zumaian, denboraldiko aurreneko proban, eta 9. seguran. Hoiek hobetu nahiko lituzke, aurten berarentzat urrengo urtean, hasiko den denboraldia, 5. izango du, Iñaki Murua altzoarrak. Eta une batetik bestera harrapatuko du, eta horretan jakitun da, Jon Gomez, Jon Izagirrek, bi txirrindulariak oraintxe egin dute bat. Beraz, halako lasaitasun bat hartuko zuen seguraski Jon Izagirrek, atzetik aurrera ibiltzea kontrako pausoan dantza egitea etzaio inori gustatzen, eta horretan aurretik txirrindulari asko zituela ibili behar izan du lehendabiziko itzulietan Jon Izagirrek, baina orain bakarra dauka aurretik eta haren gainean dago. Orain esfortzuari neurri hartu eta seguraski pentsatuko du, ea non egin liezaioken eraso
Jon Gomezi ura menderatu eta iaz bezalaxe tituluaren jabetza beste bat etxera eramateko. Eta ez dakigu, txapela guztia denak euren jaiotetxean, Jose Ramon Izagirre berak zintzilikatuta izango dituen horma berean izango diren dena, baina Jose Ramonenak, Gorkarenak eta Jon Izagirreren txapelak kabitzeko, hormak eta egongelak handia beharko du, bestela ez dira inon sartuko eta. Baina hori ikusi egin beharko da. Ez da komen izaten inoiz aurkaria gutxi estea. Are gutxiago Jon Gomezen moduko aurkariak. Ziklokosa ondo ezagutzen dutenak, gaztetan ere tituluak lortuak. Eta erne, Jonathan Lastrak matxura, berriro ere aurrera egiteko indarra erakutsi baitu. Ez dabil aparte Kaja Rural taldeko gizona. Buruan izan da aurreko bi itzulietan, eskuin onarekin pedalean arazoren bat izan du, hori tarteko atzeratu da, orduan hartu di aurre Jon Gomezek, baina berriro lasterketa burura gerturatzen ari da. Behar bada Jon Gomeze berak ere hanka zertxo bait altxe egingo zuen Jon Izagirre itxasi zaiola ikusitakoan, Jon Izagirrek orain arte egindako esfortzu ere zertxo bait errekuperatu egin nahiko du, eta horrek seguraski errimoa moteltzea ekarri duenez, Jonathan Lastra gerturatu egin zaie. Bihurgunetik bihurgunera, esprint betean, Jon Gomez beti buruan, Jon Izagirre, kofidikoa haren gurpilean, eta Jonathan Lastra gain gainean. Behar badal itzulio amaitzerako, hiru txirrendulari elkarrekin izan daitezke buruan. Laugarren dator, Aitor Hernandez. Eta orain burua hartu du Jon Izagirrek. Jarri da buruan Jon Izagirrek, berea da ekimena. Orain gainera beherako zatian abiatuko dira. Erne irriste egin dio hor bizikletak, arriskatzen ari da Jon Izagirrek, aurrera egin nahi du. Hor bihurgune batean Jon Gomezek abilezia tekniko gehiago duela erakutsita aurre hartu dio. Eskuinerako bihurgunean Jonathan Lastra gerturatzen ari zaie. Lasterketa zirraragarria, ikusgarria, atzeratuta eta ez dirudi dominen jokoan egon daitekenik Aitor Hernandezek. Gorakoan ez du aurrekoak adina indar erakutsi, beherakoan ezin du tarterik laburtu, eta horren beste zuluak gero eta ondixiago ari gara ikusten, lasterketa buruko hirukoa eta Aitor Hernandez gaurkorako favorito nagusietako bat zenarekiko. Une batetik bestera antolakuntzak esi artifizialak prestautako edo salto artifiziala prestautako gunera gerturatuko dira. Eta Jon Izagirre da lehendabiziko postuan berriro, Jon Gomez bere gurpilari itxesita ezkerrera bihurgune hartu, bizikletatik jaitsi, salto egin, bi olak pasa, berriro bizikleta gainera, eta errepidera atera dira, Jon Izagirre buruan delarik, eta berak pasatzeko intentzio du gainera, lehendabiziko postuan, lehendabizikoz, aurrena lasterketa buruan, Jon Izagirre, Jon Gomez gurpilean duela, eta hementxe gain gainean amore eman gabe, Jonathan Lastra, Kaja Rural taldeko txirrindularia, berriro gurpilean sartu nahi du. Eskuin eta ezker begirazez, gune zoragarria. Bikainak, irudiak benetan, bikainak. Jakin dezazu Euskal Herriko txapelketa hau eguerdiaz geroztik proba nagusian, streaming bitartez, ematen ari direla. Aitor Hernandez oraintxe pasada, Ermu txirrindule elkarteko kidea, baina ikusi duzu atzerapena zertxo eta handia dela, eta ez zaiola ikusten gainera Aitor Hernandezi, garai batean zuen pedalkolpe indartsu, eta ia mendera gaitzura, eta kosta behar zaiola aurreko hirukoarekin bat egiten. Diego Ruiz Darkaute oraintxe pasada. Helmugatik, Pello Goikotxeak eutsi egiten dio bere postuari, lasterketa bikainari da burutzen, Pello Goikotxeak gogoan izan aurten Urdiainen, hirugarren postuan sailkatu zela 30 urteko ermuarra, eta gaur Euskal Herriko txapelketan ere, orezko postu bat nahi duela, albaldin badu behintzat aurreneko 5-6etan sailkatuta. Master mailako txirrindulariek ere tartekatzen dira, Julen Zubero hor aurrera eginda orain, Julen Zuberok atzean utzi du, Unai Iribar oraintxe pasada helmugatik, ez dago alde handirik.
baina eskarmentu askoz ere jantziagoa dauka Julen Zuberok Unai Iribarrek, baina Unai Iribarrek lasterketaren bat edo beste egingo zuen ziklokrosean. Orain urrengoa gure memoria mehesamarra da, baina asteasun behar bada junior mailako txirrendularia zenean, laugarren egindako postu izango du. Lasterketa buruan, nor baino nor gehiago, orpo-zorpo. Jon Gomez, Jon Izagirre, Jon Gomez. Elkar trukatuz, lehen da biziko postua. Orain bizkaitarra da aurrena. Jonathan Lastra hirugarren, atzerago, Aitor Hernandez, makur eginda, bere ohiko estiloan. Errepidean bezalaxe, Jurreamendiko gainera gerturatzen, Jon Izagirre erne, Jon Izagirre zulotxoa zabaltzen ari da. Jon Izagirre aurrera egiteko intentzioa dauka eta Jon Gomez gurpiletik atera egin du. 20 metroko tartea baino ez da izango, baina erne, Jon Gomez lehertu egin du Jon Izagirrek eta zuloa gero eta handiagoa da. Goiko baratzetan, ezkerretara bihurgune hartu, errepidean sartu, eta hor zulo hori handitu egin lezake Ormaiztegikoak. Aurrenekoa izanagatik, garaipena nahi du Jon Izagirrek. Eta lasterketa abiatu denetik, oraintxe izan du gertuen garaipen hori. Batetik abiatutakoan baino gutxiago falta delako, eta bestetik aurkariak menderatzen ari delako. Masterrentzat azkeneko itzulia da. Beraz hortxe dago jokoa. Baina lasterketa buruan gogoan izan, titulu nagusia jokoan eta Jon Izagirrek hartu duela lehendabiziko postua. Hartu eta ez duela gainera usteko asmorik, atzetik aurrerako lasterketa egiten ari da, oraingo honetan ere, Ormaiztegiko anaietan zaharrena, gazteena barkatu. Inigo Gomez da, hori da. Bikiak dira hauek, anaia bikia dira eta Inigo Gomez da hor lasterketa buruan Jon Izagirrerekin ari dena. Beraz, azalpena ezinbestekoa zen, eta estimatzen dugu, zuzenketa hori egin behar izana, ez baita Jon Inigo Gomez baizik. Eta azkeneko itzulian sartuta, master mailako lasterketan, Iñaki Karro da lehendabiziko postuan doana, eta 13 segunduko alde ateratzen dio Erlan Zuriarteri, 3. postuan Andoni Etxebarri izango litzateke. Iñaki Karro, beraz, 30 urteko masterretan garaipena lortzeko zorian izan daiteke. Haiek azkeneko itzulian sartu baitira, ez oraindik maila nagusiko txirrendulariak, haiek Jon Izagirre buruan Inigo Gomez, Inigo, 2. postuan delarik, eta Jonathan Lastra, 3. Beraz, barkatuko aldigute, anaia bikiak ez bereizi izana, eta Inigori guk izen aldatu eta Jon deitu izana. Baina dena etxean geldituko litzateke eta behar bada, barkazio ere errazago ailegatuko zaigu modu horretan. Inigo Gomez da, lasterketa zoragarria egiten ari dena. Berotu aldia hundi eman dio Inigo Gomezi, Jon Izagirrek. Inigo Gomez, Elorriaga, hortxe 2. postuari eutxinairik. Hauek garai batean bi anaia bikiak ibiltzen ziren, Jon eta Inigo. Orain Inigo jarraitzen du hor. Eta gaur maila oso erakutsiz gainera. Abadiñon ere 2. izan zen. Gaur oraingoz 2. postua, oraingoz bermatua dauka. Baina 3. da, Inigo bete egin du Jon Izagirrek eta Jonathan Lastrak ere aurre hartu dio. Beraz, errepideko bi profesionalak eta bihartik aurrera, biak taldekide izango direnak,
Jon Izagirre eta Jonathan Lastra aurrena eta bigarren oraintxe bertan Euskal Herriko txapelketa honetan. Inigo Gomez hirugarren. Baina atzerapen pixka batekin. Lasterketa bikainari gara ikusten. Eta ordu bete lan laburra izanik ere, luze egiten dela ikusten ari gara esfortzua betekoa denean. Pentsa non atera den Jon Izagirre eta non den oraintxe bertan. Lasterketa buru hartuta, bera eta bere taldekide izango duen lehiakidea kasu honetan, Jonathan Lastra, masterretan gogoan izan Iñaki Karro, izan daitekela garailea. Eta helmugatik pasatzen direnean, Jon Izagirreri, Jonathan Lastrari, 3 itzuli faltako zaizkie. Hementxe dira biak, Jonathan Lastrak hartu du burua, Jonathan Lastra pasako da, 3 itzuli Jon, lasterketa oso polita, iazkoaren antza handia du gainera, iaz ere, eta hor Inigo Gomez, hirugarren postuan eta gerturatzen ari da gainera. Aurreko bikoarentzat hor dago mehatxua oraindik Inigo Gomez, hirugarren postuan. Iaz zibaguenen, Jonathan Lastra ustekabeko gonbidatu izan zuten Izagirretarrek, eta beraien honen eman behar izan zuten Gorkak eta Jonek, harik eta erabat menderatu zuten arte. Baina podiunean leku izan zuen Jonathan Lastrak. Eta gaur ere gauzak horrela amaitzen baldin badira, izango du Pablo Arzuagaren bigarren memorial honetan. Euskal Herriko txapelketa. 12 titulu jokoan. Hementxe Diego Ruiz de Arkaute, Kajarru altaldekoa, 3 itzuli Diego, 3 itzuli. 3 itzuli lasterketa amaitzeko. Buruan Jonathan Lastra, matxura berriro ere, Jon Izagirreren gana gerturatu eta berea da ekimena. Hor Pello Goikotxea, 3 itzuli Pello. Baina 3 itzuli hemen, 20 minututik gorako lana da. Eta 20 minutu sufrikario batean, ez dira motzak egiten. Sufritu eta gozatzen Jonathan Lastra eta Jon Izagirre. Bia lasterketa buruan. Hori bai gerturatzen ari zaie Inigo Gomez. Eta ikusi dute, biurgenera eskubiruntz hartu dutenean, Jonathan Lastrak eta Jon Izagirre ikusi dute, gainean dutela Inigo Gomez. Hor pasa dira helmugatik Julen Zubero eta Unai Iribarrere. Helmugatik pasatzerakoan hartu du burua, eta oraintxe eman dio erreleboa, esaterik baldin badago ziklokosean, oraintxe hartu dio aurrea Jon Izagirrek Jonathan Lastrari. Orain gutxi jakin dugu gainera, eta ez da aipatu nahiko genuken kontua, baina txirrendularitzarekin lotura estua zuen, gare batean Gurutze Gorrian ere 11 lasterketetan zerbitzu eta laguntza emandakoa izan zen, azken urte hauetan, itzulien bertan, antolakuntzako kideen laguntzaile lanetan ibiltzen zen, Javi Otero Tolosarra zendu berria dela. Gugan bego, Javi Otero, txirrendularitza munduan aski ezaguna, eta Saminean lagun dugu, familia osoa, eta gero ura omentzeko eta ura oroitzeko, podiunean saribanaketan minutuko isilunea egitea erabaki du Horiako txirrendularitza elkarteko antolakuntzak. Hor beraz albiste tamalgarria, Javi Otero, txirrendularitzarekin lotura handia zuen kidea zendu dela. Lasterketan, Jon Izagirre zulua egiten. Jon Izagirre gerrimua bizitu egin du.
eta amorrazioz pedalkatzen, esprintatzen ari da orain Jonathan Lastra atzean usteko, Jonathan Lastra makur eginda, hortzak estututa, sufrimentua erakusten ari da Jonathan Lastra, ez dio ies egiten utzi nahi, urren urtean taldekide izango duen gizonari, gaur lehiakide baitira, gaur biak alabiek nahi baitute titulua, eta oraintxe bertan erabaki da, Master 30 mailako titulua. Iñaki Karro Meabairentza da. Bera Euskal Herriko txapeldun, oraintxe helmugan zorionak Iñaki, beraz txapela bakarra gelditzen da erabakitzeke. Iñaki Karro, Euskal Herriko txapeldun, 30 urtetik gorako masterren artean. Ahalegin bizian jarraitzen du bien bitartean, ahalegin bizian, Jon Izagirrek, jokoz kanpo utzi nahi du erabat, Jonathan Lastra, lanak aurreratu egin nahi ditu. Ez du azkeneko bi itzulietan, inolako arazorik nahi Jon Izagirrek. Baina ez du nola nahi amore emango Jonathan Lastrak. Eta hori bi edakite. Biak elkarren kontrario estu izan baitziren lehen urtean Euskal Herriko txapelketan, biek dute elkarren ezagutza. Oraintxe helmugan oinatz munduat ere, Master 30 mailako txirrendulariak euren lasterketa amaitzen ari dira. Iñaki Karrok lortu du garaipena. Eta garaipenaren bide horretan nolako ahalegin egiten ari den Jon Izagirre, baita Jonathan Lastrare. Lasterketa zoragarri ari dira eskaintzen. Eta badakigu ez dagoela alderatzerik, baina egunotan eta seguraski zuetariko asko gainera gozatu dituzuen Wout van Aert, Tom Pitcock eta Mathieu van der Poelen antzeko norgehiagoka ari gara ikusten. Beste maila batekoa dena esan da, biztan da, baina estua, aldaketez betea, lehen Jonathan Lastra ikusi dugu buruan, Inigo Gomez ere bai, eta orain Jon Izagirre. Belgikan jokatzen ari diren munduko kopako lasterketan antzera dabiltza, gero helmugan aurrena gehienetan, Wout van Aert nagusitzen ari baldin badare, baina zer da hori, zenbat zale ari den gerturatzen ziklokrosera, eta ez harritzekoa, horrelako goi mailako ikuskizunak ez baitira sarri izaten, eta gaur oso lasterketa polita ari gara ikusten, hor sorbaldarekin ere nolako keinu egin behar izan duen, biurgene bat barrutik hartu nahi izan duelako, Jon Izagirrek arriskatzen ari da, bere jakituria guztia jokoan jartzen ari da, beherako bidean, Jurriamendiko egoitzan behera, helmugara bidean eta helmuga pasatakoan, bi itzuli, faltako zaizkie. Jonathan Lastra gainean, beti begibistan, beti mehatxua gainean, garondoan auspoa, arriskuan non nahi du ziklokrosak, norberak egin dezakeen akatzen batengatik, edo aurkaria indartsuago eta teknikoki gehiago izan daitekelako. Hor dago, kirol zoragarri honen gako eta giltzarrietako bat. Errendimenduaren emaitza ez dela soilik fisikoa, baita teknikoa ere. Zutik jarri talduen lekuan, bere giharrak zukutzen, indarra alduen lekutik ateratzen Jon Izagirre. Aurpegia zorrotz, oraindik neguen egonagatik, gorputza sartuta, gero turrerako eta gehiago sartuko diren arren. Baina horrez dago, alper galtzeko bat ere kilorik. Hemen da helmugan Jon Izagirre, esprintatzen hasi da dagoeneko, diferentzia alduen neurria meintzat, haunditzeko intentzioarekin, bitzuli Jon, eta hemen da, bitzuli Jonathan, bitzuli esprintatzen, hortzak begibistan dituela Jonathan Lastra bigarren postuan, eta hemen da hirugarrena ere, Inigo Gomez, bitzuli Inigo, bitzuli, lasterketa maitzeko. Karabana Serandio taldeko txirrendularia, ahalegin betean, egin du apustu gogorra, lasterketa buruan izan da une batzuetan. Baina bera baino gehiago ari dira izaten gaur, errepideko bi profesional handiak. Jon Izagirre eta Jonathan Lastra. Errepidean gora,
Jon Izagirre ez du atzera begiratzen. Ez du ikusi nahi zer datorkion, bere eman nahi du. Beste inor aintzat hartu gabe. Bere buruarekin pakean amaitu nahi du, berak duen guztia xaututa, gorputza birrinduko badu ere, txikituta uzten baitu, ziklokrosak ordubeteko ahalegin bete-beteko egin eta gero. Baina hor izan lezake saria, iaz bezalaxe. Ibaguenen lortutako txapelak, beste bat izan lezake aurten Tolosan. Hor ikusi du, Eskubiruntz Bihurgune hartu du, eta hor ikusi du, aurreko itzulian bezalaxe, eta ia erreferentzia berarekin, segundu gutxi batzuetako, dozena erdira ailegatzen den distantziarekin duela atzean, bi itzuli Pello Goikotxea, Euskaltel Euskadi taldeko txirrendularia, hortxe pasada helmugatik, eta hor jarraitzen dute lehia bizian bi txirrendulari horiek. Jurrea mendik gainean da, baratza inguru horretan. Tarteak txikiak. Lasterketa lehiatua, ikusgarria. Eta bere maila ematen. Zer den kastako txirrendulari izatea, zer den berezkoa izatea. Ia bat ere prestaketari gabe. Soilik errepidean neke batzuk pilatuta, nolako maila ematen ari den Jon Izagirre, eta arekin batera baita Jonathan Lastre ere, gaur ziklokrosean Euskal Herriko txapelketan. Garai bateko ohitura izaten zen, errepidean ibilitako txirrendulariak ere aldian behin ziklokrosean korritzea, hori egiten zuten bere garaian beste Fede Etxabe handiak, edo Joki Mujikak, eta beste hainbat gizonek, gaztetan ziklokrosa ezagutu eta ikasitakoek gero profesionaletan ere batzuetan jokoan jartzen zuten, eta filosofia horri jarraikiz, aurten hemen Euskal Herriko txapelketara gerturatu dira Jon Izagirre eta Jonathan Lastra, Unai Iribarre eta Pello Goikotxearekin batera, eta ikuskizun paregabe ari dira ematen. Jendearen gustagarri, zaleen gozagarri, gaurko lasterketa. Zuloa haunditu egin du, esfortzu hori hobeto eusten ari zaio Jon Izagirre. Orain bai begiratu du non den Jonathan Lastra. Eta ez du begibistan ikusi. Zuloa orain bai haunditu egin du Jon Izagirrek. Eta helmugatik pasatzean azkeneko itzulian sartuko da. Garaipena lehen baino gertuago du. Baina ez dago ezer erabakita. Gogoan izan hirugarrengo itzulian Jonathan Lastra buruan zenean, matxuratxo bat, arazo bat izan du. Oina pedalean trabatu, gelditu egin behar izan du, bizikletatik jaitsi, eta han atzerapena pilatu arren, gero buruarekin bat egin, eta lasterketa buruan errelebo ematen ere ikusi dugu, 29 urteko bilbotarra. Pixka bat arnasari buelta mandakoan ordea, Jon Izagirrek berriro beste eraso bat jotzea erabaki du. Eta ari esker da oraintxe bertan lasterketa buruan. Txirrendulariak doblatu eta doblatu ari da gainera, baina doblautako txirrendulariak atzetik zer datorkien jakitun baztertu eta bidea libre uzten diete eura baino gehiago diren txirrendulariei. Ez dezatela behintzat, inorken baratzu egin izanaren aitzakiarik izan, hain titulu garrantzitsua jokoan dagoen honetan. Euskal Herriko txapelketa Pablo Arzuagaren bigarren oroimenezkoan. Urte batzuetan ziklokrosetik erabat aldenduta egon zen Jon Izagirre, junior mailan egin zuen, eta junior mailan munduko txapelketa bat korritu ere bai, Gorka bere anaiak bezalaxe. Gorkak Ponxaton, bat behintzat, eta Zedanen Herberetan 2006an Jon Izagirrek.
Azken urte hauetan, maila txukuna emanagatik, ez dute inoiz euren helburuen artean kokatu munduko txapelketan parte hartzea. Euren helburua prestaketa baino ez da, errepiderako prestatzea. Eta hauek helburu handiak dituzte, Jon Izagirre azken urte hauetan badakizue, Euskal Herriko itzuliaren leia bete-betean izan dela, eta ez leian ibili bakarrik, garaipenak, podiunak, etapa garaipenak denetarik izan duela, Euskal Herrian astebeteko itzulietan Pello Bilbaorekin batera dagoen espezialistarik handienetarikoa Izaki. Eta 3 itzuli handietan etapa garaipena duen bakanetakoa Euskal Herrian eta bakanetakoa txirrindularitzaren historia luzean. Gaur ziklokorsean, garaipenaren bila, Tolosan, Euskal Herriko txapelketan. Berriro ere beherako bide hartuta, eta antolakuntzak ziurtatu beharko digu, baina Jon Izagirre helmugatik pasatzen denean, azkeneko itzulia izango du. Azkeneko itzulian sartzear, Kofidi taldeko Ormaiztegiarra. Jurramendiko magalean behera, errepidea begibistan duela, sigisaga bihurgune batzuk, oztopo artifizialak gainditu, eta berehala da berriro errepidean, garaipena usaitzen ari da Jon Izagirre. Bizikleta gainean berriro, errepidean sartu da, eta orain ikusiko du, azken itzulietan ikusi nahi izan duena. Azkeneko itzulian sartuko dela Jon Izagirre sprint bete-betean, azken itzulia Jon, azken itzulia, garaipena arnasten eta usaitzen ari da, erreferentziak asko handitu ditu. Zuloa nabarmen hasi da. Jonathan Lastra egin albetean dator, baina lehen baino askoz ere atzerago. Ja ez du ikusi ere egiten, erreferentzia galdu du. 29 urteko bilbotarrak. Eta horren bestez azkeneko itzuli honetan, ezingo luke inundik inora ere seguraski harrapatu. Jonathan Lastra azkeneko itzulia. Aurten ere podiunean, baina garaipenak iskin egin liezaioke, eta iazko kontrario berberak menderatuta. Iaz Gorkak ere utzi zuen, gaur Gorka ez da hemen, baina Jon Izagirrek menderatuko du Jonathan Lastra. Inigo Gomez, 3. postuan, hori izango litzateke podiuna. Hor pasada orain helmugatik, Gorka Sorarrain, lehen aipatu dugun gizona. Lehen saskibaloian ibili eta aurten errepideko lehendabiziko denboraldia osatu duenean, jende asko eta asko, harri eta zur utzi duen txirrindularia. Besteak beste 2 garaipen eta goi mailako beste proba batzuetan aurreneko 10etan behin baino gehiagotan sailkatuta. Jon Izagirre azkeneko ahaleginetan 7 minutu inguru gelditzen zaizkio. 2. urtez jarraian Euskal Herriko txapelketa etxera eramateko. Txapela buruan duela itzuliko da. Izagirretarren enborrak emaitzak emaiten jarraitzen du. Espalonak atera dira Jose Ramonen gorputzetik. Gorka eta Jon aita izan zela eta semeak badira. Azken urteetan beste Euskal Herriko txapeldunak. Ziklokrosean ez dira aitaren parera llegatu. Aita Jose Ramon 3 aldiz izan zen Espainiako txapeldun, 2 profesionaletan, beste behin afizionatu mailan. Eta munduko txapelketetan ere, 5-6 aldiz behintzat izan zen Jose Ramon Izagirre. Errepidean ordea ez dago kolorerik. Munduko onenetarikoak izatera ailegatu baitira Izagirretarrak. Bereziki Jon. Eta Gorka hor dabil, Movistar taldean beste urtebetez. Kofidin izango da, oraintxe bezalaxe, bihar hasiko den urtean Jon Izagirre. Jurreamendi gainean. Baratz gunea zeharkatu. Bizi bihurgunetan. Eta honen bestez ez daka askorik arriskatu beharrik. Seguru da, matxurarik ezean Jon Izagirre. Ondo hartu dio
neurria bere buruari. Ondo neurtu ditu aurkarien indarrak ere. Eta atxeden hartu behar zuen garaian atxedena. Erritmoa bizitu behartzenean bizitzeko indarra izan du. Eta horren guztiaren lekuko orain lehen da biziko posturi. Kontrol gunetik pasada, bizikleta aldatu beharrik ez du inork ere izan. Horrek erakusten du zeintzu izan diren gaurko barruti honen ezaugarriak. Zikokos barruti azkar eta teknikoa, ikusgarria. Ia lokatzik gabea. Eta bizikletak garbi hasi eta amaitu. Ez da bat ere arriskutsua. Eta gonbite erraza egiten die horrelako zirkuitoak. Errepideko eskarmentu handirik gabeko txirrindulari ere barrutietara gerturatzeko. Jonathan Lastra bigarren postuari eusten, baina honen beste segurazki amore eman da. Jakitun, Jon Izagirre urrun duela, ez baitu ikusi ere egiten. Eta erreferentzia izan da ere zail, orduan ere ezin izan dio eutsi Jon Izagirreri, orain erreferentziari gabe, eta atzetik ere aparteko mehatxurik ez duelarik, segurazki konforme bigarren postua lortuta Jonathan Lastra. Iurramendi gainean lanik zailenak eginda, aurki beruntzako bidea abiatuko du Jon Izagirrek, eta Bizpahiru minutu barru izango da hemen helmuga puntuan, Euskal Herriko bigarren urtez jarraian txapela eta titulua ospatzen. Jendeare gerturatu da, argazkilariak, eta txalozarta eta animo iu artean helmugartuko da segurazki Jon Izagirre. Urtea ezin hobeto amaitzen duelarik alde ederreko grazia, urtea titulu batekin Euskal Herriko txapeldun izan da, iaia jolasera etorri eta etxera garaipenak berarekin duen gozotasuna dastatuta joan da. Zaleak, familiakoak, kideak, denak ere inguruan dituelari gainera, areta gustagarriago da modu horretan lortutako garaipena. Jonathan Lastra bigarren postuan eta Iñigo Gomez hirugarren. Orain dilanean, baina lehen baino patxadatxuago, begiratu ere, zertxo bait erlaxatu egin zaio Jon Izagirreri bihurgunetik bihurgunera, ez du lehen jotzen zuen esprintaren beharrik ikusten, eta premiarik ezean zertxo bait lasaiago. Beherakoan ere askorik arriskatu gabe, bihurgunea txukun eta lasain, asko kertu gabe hartuz, aurki titulua zain izango duela jakitun. Hemen da, Jon Izagirre. Ja, seguru, lasai. Aurpegi ere lasaitu zaio, ez dauka lehengo tensio eta konzentraziorik. Abiatu da gainbera, jendearen txalozarta artean, mundu guztia dagoeneko garaipena ospatuz, eta bera hori dastatzen ari da. Haze gozamena, hainbeste sufrimenturen ondoren, ordubeteko tensio handiko lana, tensioa eta esfortzua. Baina profesionaltasuna eredu hartuta, azela asterketa burutu duen Jon Izagirrek beste behin. Jonathan Lastra oraindik ez da goitipera abiatu, bien artean alde handi xamarra izango da, baina segunduak segundo, hemen tituluak eta postuak dira gaur garrantzitsuak, batak urrea besteak zilarra, eta Iñigo Gomezek brontze izango du. Une batetik bestera izango da Jon Izagirre helmugan, ja barrutiko azkeneko metroak egiten ari da, goruntza begiratu du, ez du ikusi ere egin Jonathan Lastra, badaki patxada zartzeko moduan dela, eta segurazki lehen ez bezala orain, bide bazterrera begiratu eta ezagunak eta ikusten dituelarik, iaia haiek agurtzeko moduan ere bada. Oraintxe hor, oztopo artifizialak gaindituz, lasai, presari gabe, berriro bizikleta gainera, eta hementxe azkeneko zuzengunean oraintxe sartuko da txirrindulari haundi hau. Errepidean haundiek egindakoa, eta ziklokosean jendea agurtuz, Euskal Herriko txapelketan, bigarren urtez jarraian, txapeldun Jon Izagirre!
Pozik gaur Maizegiarra, eta pozik hemen gerturatu diren zaleak ere, pozik antolakuntza, badu bai ziklokosak gaur zer ospatua. Urte amaierarekin batera, bikainak izan baitira, Euskal Herriko txapelketa lehian izan duten, lasterketa guztiak. Hemen Iñaki Muruare 22 urteko altzoarra. Eta bigarren, Jonathan Lastra! Lasterketa bikainak, Kaja Ruralekin bere azkeneko lasterketan. Eta hemen bikain, hirugarren apodiunean, Iñigo Gomez! Zorionak Iñigo! Estu hartu ditu zenbaitunetan, errepidetik gaur barrutietara sartu diren aurretik izan dituen bi profesional handiak, baina amore eman behar izan du. Hori bai, beste batzuetan ez bezera, esate baterako, Aitor Hernandez menderatu egin du, eta bere baitarako hori bada lorpena. Aitor Hernandezek aurten 5 garaipen lortu baitzituen, Iñigo Gomez garaipenik gabe zegoen, eta gaur Iñigo Gomezek Aitor Hernandez menderatzea, ez pentsa huntzaren gauerdiko ez dulatenik, bada bere barrurako behintzat pozarren egoteko motiboa. Aurk izango da laugarren postuan, Aitor Hernandez, baina ikusten duzue hasiera batean, txiki ziren zuloak, nabarmen handitu direla, eta ordubeteko esfortzuaren ondoren, bakoitzak duen kirol maila eta trebezia teknikoa jokoan jarri ostean, aldeak nabarmen handitzen direla. Oztu gabe elastiko eskeda Jon Izagirre, gorputzari buelta emanaz, arnasa hartu, hor helmugan, Aitor Hernandez veteranoa, urtarrilaren 24an, 51 urte egingo ditu Aitor Hernandezek, eta oraindik hor dabil. Eta mentxe, Gorka Sorarrain ere, ziklokrosean errepidean bezala egindako debutean. 25 urterekin ezagutu du txirrendulari horrek bizikleta, eta zen maila ematen ari den. Batzuek diotenez gainera, hurrengo urtean behar bada profesionaletan izan omen daiteke Gorka Sorarrain. Honen bestez titulu guztiak erabakita, gogoan izan, Master 30etan Iñaki Karrok lortu duela titulua. Eta profesional eta 23 urte zazpikoetan, Jon Izagirre, Jonathan Lastra eta Iñigo Gomez izan direla lehendabiziko 3 postuetan. Beste tituluak, Master mailako 40 urtetik gorako txirrendularietan Oskar González Txipik, Xavier Mendieraz 50-60koetan, kadete gizonezkoetan Iker Kolmenero, emakumezko kadetetan Naia Garzia, emakumezko elite mailan Olatz Odriozola, juniorretan Naia Arana, eta Odei Muñoz junior gizonezkoetan. Hoiek dira, gaur hemen Tolosan jokoan izan diren Euskal Herriko txapelketetan titulo nagusia eskuratu duten neska mutilak. Zorionak denei, zorionak parte hartzailei, zorionak antolakuntzari, eskerrona zalei nola ez gerturatzeagatik, ziklokrosak egun biribila bizi izan du, edo bizitzen ari da, hemen Tolosan. Aurkik podiona izango dugu. Hemen Unai Iribar ere, beha jondei ala Unai. Antolakuntzari bere ahalegina eskertzera etorri eta lasterketa berotu handia hartuta, baina lasterketa polita egin dute Euskaltel Euskadi taldeko bi txirrendulariek. Bai Pello Goikotxeak eta baita Unai Iribarrek ere. Eskertu egin behar zaila ahalegina, beraiei jarraituz, segurazki hoi baino jende gehiago ere gerturatuko zen gaur barruti honetara, eta ziklokosak neurri guztiak behar ditu, baldin eta gora egingo baldin badu. Barruti erakargarriak, parte hartzaile ezagunak, espezialista bikainak, eta lasterketa estu eta lehiatuak. Hori izan daiteke, Euskal Ziklokosa lehengo lekura, mereziko lukeen lekura itzultzeko moduetako bat. Gaurkoak bezalakoak asko errepikatzen baldin badira,
zalantzarik ez izan, ziklokrosa gustagarria izanik berriro gora egiteko moduan izan daitekela. Goiz paregabea, hemen bizi eta gozatu duguna, Pablo Arzuagaren bigarren memoriala, Euskal Herriko txapelketa. Ez da garai bateko munduko txapelketa, 1960 eta 1981 gertatu zen moduan, baina bai gustagarria. Hainbeste jende, hainbeste neskamotil, partaidetza oparoa, eta jende eman ugaria izatea, ziklokroseko lasterketa batean. Hor daude, errepideko izarrak Jonathan Lastra, Jon Izagirre, umez inguratuta, ilusioz begiratzen dieten umeak, behar bada egunen batean, eurak ere bizikleta gainean izango diren ametsetan. Lasterketa amaitzearekin batera, gogoan izan, sari banaketa izango dugula, eta sari banaketan izango dugu gogoan Javi Otero txirrindularitzarekin lotura handia zuen eta zendu berri den Tolosarra. Laskurain ikastora aurre honetan izango da, sari banaketa luzea, 12 titulu, egon baitira jokoan. Eta haie guztiak banatuko ditugu, behin lasterketa amaitu eta antolakuntzak erabakitzen duenean. Oraindik txirrindulari batzuk falta dira. Lasterketa gogoan izan, streaming bitartez ere eman dugula, eta Akon Mediak lan bikaina egin duela. Arazo tekniko asko izan dute gainerako goizean, fibra kable bat eten eginda, eta hori dela eta ezin izan dira lasterketa guztiak streaming bitartez zuzenean eman, baina proba nagusia bai eman da, eta zeuden baliabide teknikoekin bikain eman ere. Beraz, Akon Mediari eskerrak antolakuntzarekin izan duen borondatea, eta sarearen bitartez mundu osora Euskal Herriko txapelketa zabaltzeko egindako ahaleginagatik. Hor da, Jon Izagirre begibistan, oraindik berotuari erabat buelta eman gabe, eta jende agurtzen argazki eta sinadura badu estimazioa. Jon Izagirre, aurten ere Euskal Herriko txapelketa irabazi duen txirrindulariak. Une batetik bestera, helmugaratuko da azken txirrendularia, eta gero lekuz aldatu eta orduan ekingo diogu sari banaketari.